Duela bi aste plaza honetan bertan elkartu ginen jaiak libre eta aske gozatu nahi genituela eta ditugula adirazteko. Gaurkoan hemen Txantreako Emakumeon sarea, jai batzordea, hainbat kolektibo, elkarte, taberna zein auzokide bildu gara honako hau azpimarratzeko. Jakin badakigu Txantreako jaiak ez direla izan aldarrikatzen dugun espazio segurua, salaketak jaso edo ez alde batera utzita. Honen arira, auzoko jaiak antolatzen zein gozatzen gauden pertsona guztiak interpelatu nahi ditugu. Denon ardura delako guztiontzako espazioak sortzea. Orain arte, instituzioek bere gain hartu ez duten ardura bat betetzen egon gara. Telefonoaren kudeak eta zein erasoa jasan duenaren hartatzea egiten. Aurten, baliabide batzuk eskaini diren arren, argi dugu eskasak izan direla, eta aurrera begira gehiago behar direla. Bai, hartatzean, baita prebentzioan ere. Eskoletatik hasita, kaletaraino. Urteak daramatzagu auzoko eraso sexisten aurkako protokoloa eraikitzen eta bermatzen. Horretarako, eragile, elkarte eta taberna ezberdinekin lanean ibili gara. Auzo mailako erantzuna zein prebentzioa izateko. Eta horrela egiten jarraituko dugu. Izan ere, sistema cis-heteropatriarkala guztiok pairatzen dugun moduan, guztion ardura da honen aurrean elkarrekin antolatzea. Eta horregatik, beste behin ere, auzo erantzun bateratu baten beharrean berresten gara. Berriz ere diogu, zu, matxirulo, baboso, akosatzaile, maltratatzaile, bortxatzaile, manipulatzaile, erasotzaile, besteon askatasuna urratzen duzun hori ez zara ongi etorria. Eta zu, emakume, zu, sexu genero disidente, segi borroka transfeministan antolatzen. Gora Txantreako jaiak.